Este concierto se lo dedico a la señora Justicia en honor a las vacaciones que parece se está tomando y en reconocimiento al impostor que ha ocupado su lugar. ¡Esto es criminalización! ¡Esto es criminalización! ¡Basura! ¡Esto es criminalización! ¡Basura! ¿Dónde está la libertad de expresión? Arte eta adierazpen askatasuna agindu judizial batek, administrazio arau batek edo erabaki politiko batek murritz dezake. Dena den, zentsura tresnarik edatuena beste bat da, merkatua. Aipa ditzagun Espainiako estatuan berrikik gertaturiko kasu bi. La Sexta telebista katean, Dani Mateo humoristaren esketz batek, zeinetan bandera monarkiko batekin zintz egin zuen, nazionalismo espainiar zaharminduena sumindu zuen. Iragarleei, boikota egin zezaten presioa eragiteko kanpaina batek lau enpresak El Intermedio saioat babesteari ustea lortu zuen. Diru sarrera horiek galduta, telebista kateak bideoak kendu zuen bere plataforma guztietatik, barkamena eskatzeaz batera. Dani Mateo aurkezleak berak ere alaz egin zuen, bai eta saioaren zuzendari El Gran Wyoming humorista ezagunak ere. Diruak agintzen du. Azaroan, Pastora Soler abeslari andaluziarrak Kuban LGBTI eskubiden aldeko ekitaldi batean kantatzeko bekatua egin zuen. Hala nola, Mariela Castro diputatu kubatar eta kontzertuaren zentro antolatzaile CNSX-en zuzendariarekin arkazki bat ateratzekoa ere. Kastrismoaren kontrako edabide eta sare sozialek presioa eragiteko kanpaina bizia abiatu zuten, eta hala kantariak bertan berat utzi behar izan zuen aste batzuk geroago Miamin ematekoa zuen kontzertua. Merkatu garrantzitsu hori galtzeko beldurrak jota, Pastora Solerrek komunikatu bat argitaratu zuen Kubara egindako bizitagatik barkamena eskatzeko. Twitter sarean gainera bere burua ezin gehiago umiliatu eta barkamena eskatu zion Zoe Valdesi, Fulgencio Batistaren diktadura aldarrikatzen eta Ameriketako Estatu Batuek Kuban inbazio militarra egin dezaten babesten duen muturreko eskuineko idazleari. Merkatu zentsuraren bi adibide deigarri baino deigarriagoak dira. Zentsura mota hori, normalean, isilpean egikaritzen da autozentsuraren bidez. Gogora dezagun, edabide handiak kapital handienak dira, bankuak, eraikuntza enpresak, enpresa elektrikoak, eta beraien interesen aurkako informazio eta iritziak oztopatzen dituzte. Era berean, enpresa handiek, beraien proiektuak, jardunbideak edo irudiak altetuko ez dituzten edabidei baino ez diete utziko, beren publizitateaz. Prentza askatasuna, enpresa askatasunaren mende. Bide batez, entzun edo irakurri alduzu egunkarietan, irratietan edo telebistetan merkatu zentsura kasu nabarmen bi hauen gaineko salaketarik? Itzen mundu